Esther Williams aktore eta igerilariak buru altxatuko balu, eta gaur surf munduan sartu diren neskak ikusiko balitu, ziur berak ere neoprenoa jarriko lukeela. Kanpotik zein barrutik berdintasuna heltzen ari dela argi geratu da gaurkoa ikusita. Orain dela urte bat hasi nintzen praktikatzen, eta engantzatu zara. Bai. ¿Qué toca? Cadera, ¿verdad? Pues ve. Txapelketa honekin egiten duguna krison laguntza neskentzako, eta gero eta gorakada gehiago dago neskaingan. 150 neska bildu dira Hondartzan. Interneten bidez Euskal Herritik kanpo izan dute honen berri eta ziur. Behin surfinaren gozamena ezagututa gero, kirol honetan aritzen diren mutilekin lehian izango direla. Ikastaroa amaituta gero, joango gara, zuzenean itsasora, olatuekin bat egitera. Gorputza ondo berotu eta tira, uretara. Gauzak ez dira lehendabiziko aldian ateratzen, baina ekinaren ekinez lortzen dira helburuak. Gure amonek zioten lotxatu. Pekatuak egiteko bakarrik, baina pekaturik ez dagoela jakin dugunetik, ai ama. Horregatik gaude denok bizitzaren ohean, orekari eutsi nahian, inolako diferentziarik gabe.